Ongi etorri azala udan zaintzeari buruzko gure bideora. Eguzkia, ondo sentiarazteaz gain, gure osasunerako garrantzitsua da D bitamina sortzen laguntzen du. Hezurrak indartzen ditu eta aldartea hobetzen du. Baina kontuz, neurriz hartzen ez badugu, arriskutsua izan daiteke. Lehenik eta behin, zure azalerako egokia den eguzkitako krema erabili. Txikiekin 50 zenbakiko krema erabili. Eta 6 hilabetetik berako haurtxoek eguzki argia zuzenean saiestu behar dute. Faktore basuagoarekin ez zara gehiago beltzaran jarriko. Azkarrago erreko zara, besterik gabe. Lainotuta egon arren, eguzkitako krema eman. U-bizpiek hodeiak zeharkatzen dituzte. Kalera irten baino ordu erdi lehenago eman krema, azal lehorrean. Ez ahaztu belarriak, oin azala edo, hile mea baduzu, buru azala bezalako eremuan. 2 orduro edo bainatu ondoren berriz aplikatu. 11 iruretara eguzkia saiestu. Orduan egiten du kalte gehien. Esposizio laburekin hasi, 10 minutukoak eta pizkanaka handitu. Iraungitze datari edo pote irekiaren ikurrari erreparatu. Ireki ondoren zenbat hilabetez erabil dezakezun adierazten dizu. Ez zara hondartzan bakarrik erretzen. Zure azala babestu paseatzean, kirolean baita uretan ere. Txapelak jantzi, kamisetak, lente homologatuak dituzten eguzkitako betaurrekoak eta eguzkitarako aterkia edo sombrilla. Ondo hidratatuta egoteaz gogoratu, ur asko edateaz gehiegizko izerdia konpentsatzeko eta deshidratazioa saiesteko. Uba izpiak erabiltzen dituzten beltzarantzeko gailuak saiestu. Munduko osasun erakundeak kartzinogenotzat jotzen ditu. Zure orbanak ABCDE araua erabiliz gainbegiratu. Zerbait arraroa ikusten baduzu, joan medikuarengana. Eta eguzkipean egun bat igar ondoren, dutxa hotz bat hartu eta hidratatzaile bat edo eguzki ondorengo krema bat eman zure azala lasaitzeko. Aholku hauek jarraituz, eguzkiaz segurtasunez gozatu eta zure azala osasuntsu mantendu dezakezu. Zaindu eta gozatu udaz. Eta gogoratu, behar duzun guztian laguntzeko gaude dian.